Gaur osasunaz, osasungintzaz hitz egin nahi dugu. Eta argi dago osasungintza da Nafarroako gastu inbertsioari dagokionez politika publikorik garrantzitsuena zalantzarik gabe. Horrek agerian uzten ditu arlo hori. Eraginkortasunez kudeatzeak ekar ditzakeen onurak. Aldi berean, gure ongizate estatuaren funtsezko zutabea da osasuna eta horregatik ere lehentasunezkoa Euskal Herria Bildurentzat. Horregatik 2024an osasungintza foru lege berriaren aurreproiektua jaso genuenean Nafarroako eragile ekonomiko, sozial, profesional, municipalen analizia, kezkak, iritziak, proposamenak ezagutu nahi izan genituen. Eta horretarako eta dakizuenez topaketa batzuk egin genituen Nafarroako geografia osoan eta osasun arlo ezberdinetan zehar. Parte hartze prozesu horietan jaso genituen ekarpenak, hausnarketak, prestatu genuen dokumentu batean zehazten dira. Jendaurrean azaldu genuen dokumentu hori eta osasun departamentuari ere bidali genion alegazio gisa. Dokumentu horretan Euskal Herria Bilduren iritziz lege aurreproiektuak jaso behar zituen oinarrizko printzipioak zehazten ziren. Osasun sistema publiko unibertsala bermatzea, lehen mailako arretan, prebentzio orientazioan, osasunaren sustapenean oinarritua, osasun sistema publikoa arrisku privatizatzaileen aurrean blindatzea, osasun maparen egitura zehaztea eta egiturak koordinatzea eta integratzea erraztea, langileak kudeatzeko eredu autonomo, arin eta adostu bat ezartzea, beti gure eskumen historikoak eta kontrol tresnak galdu gabe, gizarte partaidetza sustatzea osasun politikoen definizioan, eta aurrerapen garrantzitsuak egon arren, lan handia dago aurretik. Eta zentzu honetan, hurrengo asteotan bilkura irekiak egingo ditugu hainbat herritan, diagnostikoak eta alternatibak partekatzeko. Topaketa hauek Altsasun, Baztanen, Tafallan, Lizarran, Kaskanten eta Iruñan egingo ditugu eta toki horietan izanen dira.